novena izu haitzen da, abisetako badatorrela Maritxu. Eta bideo batez aprobetxetan du urtero euskeran alde eta herrixen alde lanien ibili dien persona batzuk omentzeko. Eta urten be badauzko omendu batzuk. Gainera gu, hemen atzien goizen danok oso pozik gauza urten. Zea urten omendua gurekin zerikusi asko daukie. Eta bueno, hemen dauzko 1974 urte inguru hortan abentura baten sartu ziren 3 persona. Eta Euskal Herriko lehenengo bertso eskola martxan jarten hasi ziren 3 persona dauzko. Xanti Iparragirre, Juanito Akizu eta Patxi Golkolea. Eta bueno, nik ez dakik garai hortan zer izango zen bertso eskola martxan jartia. Baina esango neuke lana onden zaudela, ze hemen atzien badaukezue. Ikusten dozue, nahiko jende bagabit, azken aldixen bertzotan, eta gustora gainera eta hori eurei eskerrak da. Beraz, bueno, eskerrak emuteko bertzo gonak atakutu. Opane! Gueri esker bertso eskolak daude hemen daudean, zuen modura asko ez dira, jardunainera trebean. Esker mila bat gutxitxo data, behin jarrita parean, pausorik pauso, bertxorik bertxo, goaz guera berean, bertxorik bertxo beinola zuek, hasi zenuten bidean. Hace hore ze prestigio eman diguzue hitza, grinaz kolorez eta taupadaz, beteaz bertsolaritza, edukitako eragozpenak, zelan zaieta itxa, baina ekimena eta gogoa izan denez babaldintza, orain bertxotan aritzen gara, da zuen lanan emaitza. Gaztetxoengan piztuz doaita almen, aritu zinetela testigu da almen, zuen ikasle izanek dakite ondoen, hiru ikur zarete sasoi indarkemen, gaztetan ikasia betirako omen, zuengatik ez balitz ez geundek hemen. Joan den mendean bertso eskola bat hasi zuten euren kasa, almeneko giro ederretik joan da hamarkaden jasa, ordutik ona egindakoa
ez da laburtzen erraza, ze historia, ze memoria, ze laguntza ta ze plaza, eman duzuen dena ezin da, enbutu batetik pasa, enbutu batetik pasa. Bueno, eta Manesek esan daben bezala, badakizue Maritxu komisioen gonjosia marra garela beraz, etorri zuen enbutua jasotera mesedez. Zuek hainbaten borondate, erakutsinez duigurokin hortatu zerate. Bertsua genuen maite, bihotzean jaitazte, guk egindako lan horri esker, gero jarraitu diote. Guk egindako lan horri esker, gero jarraitu diote. Omenaldi hau dela medio, mila kezka barrenean, Maritxuka jarriope gaitu, halako zorionean. Hartuaz duden lana, nobenari xotana, ezin gorde memoria, gaur horregaitik aurkitzen naiz ni, txuletaren beharria. Hogeita hamasei urte almenen eman genduela hitza, gazte artean erakutsi nahi gendula bertsolaritza. Hitzarekin jolastuz, rima neurrita doinuz, zaletzea zen balitza. Hor sortutako frutuei esker, orain gozatzen gabiltza. Hemengo bertso bikainei bidez, guretzat hainbat goraipen, dudarik gabe jakin dezute, guri animoa ematen. Naiz zuen jaso gora, maisu honen gradura, ez gara inondik iristen. Argatik gure omen ez denek,
nik behintzat ez dut sinisten. Arren laguntzen ikastolako andereño irakasleak, etxeko fruituz gero amaitzeko, lehenik bailara aldeak. Hau bukatzeko laster guztioi mila esker, Xanti Juanta goiko oleak, agur guztioi jarrai izaten, gaur bezik bertso zaleak. Batean zerbait, ekin egin nahi ez egin, ez jakinean denok naiz saiatukin. Omenaldi hau ez da ezkontzen gurekin, zer itxura daukagun nahi nuken jakin. Hiru mailaso hemen tururuanarekin, hiru mailaso hemen tururuanarekin. Eskerrik asko denoi, eskerrik asko zela jendure, benetan, tururuanakin, baina komendatizia benetakoa da. Eta, honein danoi eta ondo pasau maritzutan. Eurak zer minutu dut zuen.